2026 urtean, jakin nahiko genuke ze egoeratan aurkitzen den feminismoa. Bueno, ia galdetuko bazenit mundua ze egoeratan dagoen, antzera esango nizuke. Zer ikusi handia ikusten duzu? Baditu, bai, amankomunean gauzak gizartean gertatzen ari denarekin. Momentu honetan nik pertsonalki bizi dudan moduan, esango nizuke momenturik ez dakit latzena, zaileena, eta nire ustez tristeena. Zuk zure burua emakume feministatzat duzu? Bai, noski. Eta zergatik da beharrezkoa feminismoa? Gizartean sinesten baduzu, gizonak eta emakumea berdinak garela, eskubide berdinak izan behar ditugula, eta askatasun bera, eskubide horiek garatzeko, feminista zara. Nik horregatik zaila egiten zaite hori ulertzea jendea zergatik ez den feminista. Bego, guazen errepasatzera borroka feministan emandako urte horiek. Nola sartu zinen zu mugimendu feministan? Iaia kasualitatez. Garai hartan ni Bilbon bizi nintzen, eta lagun batekin bizi nintzen, eta bera joaten zen emakume talde batera, emakumeen gauzak eztabaidatzera. Eta Gasteizera etorri nintzenean bizitzera, hori bai, lehenengo pausoa, eman nuen lehenengo pausoa izan zen, aldago hemen emakume talderik. Galdetu nion nirekin lanean egiten zuen emakume bati, esan zidan, bai, Arabako emakumeen asanblada dago hemen, eta, nahi baduzu lagunduko dizut. Eta arrezkero geratu nintzen. Guzti hori 70ko hamarkada bukaeran? 77an. Zeintzuk ziren orduan zure kezkak? Kezka nagusia, igual neure bizitza propioa, gauza batzu behintzat, nik gaztetan ikusi ditu neure etxean gauza batzu, baina beti pentsatu dut gurasoen kontua zirela. Adibidez, nik nebabi dauzkat, mutilbi, eta nire etxeaten utzi karrera egiten neure garaian. Batez ere goratzen naiz, aitak ze komentario egizidan, ez da? Alabatzu, zertarako karrera, eskondu egingo zara eta esan nion, haitxe, igualen nahi eskonduko, Baina nik ikusten nuen, nik gizartea enuen ikusten, nik ikusten nuen familia. Eta noiz hartzen duzu kontzientzia hori? Hau gizarte mailan gertatzen den zerbait da? Nik esango nuke, asanbladan egin nuena izan zela, entzun, eta ja liburua bilatzen hasi. Baina ero moduan liburua bilatzen hasi, eta lehenengo urteetan gauza pila bat irakurri, eta orduan konturatu zer dan patriarkatua, zer dan sistema. Hortik abiatu nintzen ja, eta ulertu nuen mundu osoaren arazoa dela, diskriminazioa. Nik eskatuta nago atzera pausoekin, eta gainera gogoratzen naiz aspaldian esaten genuen atzera pausoa posible dira gerra garaian, edolako krisi, ez dakit ez, latz baten aurrean, baina ikusten ari gara atzera pausoa posible direla gobernu aldaketarekin. Osea, gobernuan badago eskuin muturreko alderdi bat, debekatu dezake abortoa, debekatu ditzake onartuta dauden berdintasun legeak, debekatu ditzake... Posible da? Posible da. Sentsazioa daukazu, feminismoa hitza, terminoa perbertitu dela pixkat? Ez da ulertzen. Nire problema, nik uste dut daukan problema momentu honetan dela ez dela ulertzen. Gogoratzen ez gure garaian zenbat aldiz entzun behar izan genuen feministak gizonak gorrotatzen genituela. Eta beti saiatzen ginen hitzaldi bakoitzean eta agerpen bakoitzean esaten hori etzela egia. Osea, feminismoa patriarkatuaren kontra doala eta patriarkatua sistema bat da. Gu ez gaude gizonen kontra. Osea, eske gizonak izan behar dute feministak baita ere gizarte berdina izateko. Orduan, gaur egun ere, olako gauzak entzuten ditudanean, 40 urte pasa direnean, barrituta geratzen naiz, esaten dut nondik jasotzen dute informazioa, zein da beraien informazio iturria, galduta ikusten ditut alde horretatik. Eta hamarkada batzuk feminismoan, borroka feministan egon da gero, esango zenuke gaur egun batzuri feminismo hitzak pixkat ematen diela, esate dutela ez feminismoa ez doa nirekin, lehen baino gehiago? Ez dakidana da egia den edo zarata den. Gaur egun gertatzen ari dena da, batez ere sareekin eta hori, entzuten direla tontakeria pila bat,
baina nik ez dakit, askotan esan dudana, ez da, igual ez dira asko, gutxi dira eta zarata asko ateratzen dute. Sareetan zabaltzen diren ultraeskuindarren mezu horiek, zuri, borroka feministan hainbeste urte eginda, nola eragiten dizute? Niri, esango nuke tristura, batez ere tristura eragiten dit. Tristura eragiten dit. Aurrekoan norbaitekin hitz egiten, esaten nion, 85ean lehen esan dudana, Pekingo goi bileran, Nazio Batuen erakundeak onartu zituzten, gauza pila bat, ezta? Politika, emakumeen aldeko politikak, eta berdintasuna bultzatzeko politikak, eta hori. Gero eginda ebaluazio bat, Pekin gehi 10, eta beste ebaluazio bat, Pekin gehi 20, eta bi horietan frogatu da, munduan zehar, emakumeen egoera txarragoa dela gaur, 85ean baino. Emakumeak okerrago daude gaur, orain dela 30 urte baino.